Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkigu, hemengo sukaldariei, baita lanean ari diren zerbitzariei, ba eskaini diguten bazkari bikain honengatikan. Orain, minutu batzuetan, etenaldi bat egingo dugu, sariak banatu bitartean, baina ostean, horren ondoren, ba izango ditugu postrea, kafea eta gainorakoak. Hemen nire atzean, argia sarien, 22. edizioko irabazleen ikurrak daude. Baita sobreak ere, irabazleen izenekin, norbaitek irekiko zain. Baina horretan hasi aurretik, Xabier Letona argiako zuzendariak hitz batzuk ditu esateko. Arratsaldeon guztioi. Ez omen lukete batzuek hain erraz lotuko euskara eta terrorismoa, eta euskara erabili izan ez balu komunikatuetan eta elkarrizketetan. Eta euskara erabili ez balu, euskara ez omen litzateke izanen terroristen hizkuntza. Eta euskara erabili ez balu, independentista amorratuenek erdaraz jarduten dutela argudiatuko liguke behatzaile neutralenak leunkiro. Froga gardenagori gure hizkuntza esaiola inori interesatzen. Orain, demokrazian terroristena. Aspaldi gabe diktaduran separatistena. Altxamendu loriosean, jainkoaren etxaiekin bat eginiko Espainiaren etxaiena. Lehenago, errepublikan, arpetarrena, kabernikolena. Eta jarraitzen du berba hauen autoreak, atzera eginez eta karlista zein liberanen aldetik euskarak ze tratamendu izan zuen aztertzen. Eta azkenean, ondorioa dator. Historiaren eskubideari uko eginda, bizia hobetuko lukeen lehenengo hizkuntza izanen litzateke euskara. Oso gomendagarria den autopsiarako frogak Koldo Izagirreren liburutik hartutako pasartea da. Eta aste honetan bertan euskararen gainean izandako adierazpen eta ikamikaren arira ekarri dut ona. Adierazpenen egileak jakin badaki ez luketela txarto interpretatuko esandakoetako batzuk esan ez balitu. Esandakoak gainera ez dira kontu berriak eta 2008an Eusko Legebiltzarreko hauteskundeetarako egin zen euskara askatasunez manifestuan inspiratzen dira. Baina hala ere uste dut garrantzitsuena ez dela Patxi López lehendakariak euskara eta askatasunari buruz esandakoa. Esan zuen baita ere bortizkeriaren amaierak bide berriak urratuko zituela eta horrek gauza asko errastuko dizkiola euskarari. Uste dut puntu hori dela garrantzitsuena. Hor zentratu behar dugula guztiok eta gainera hor adostasun maila handi bat daukagula. Gauza asko errastuko dizkio biztan da, bai euskarari eta baita euskal gizarteari, oro har. Hori denok dakigun kontua da. Horrexegatik bultzatu behar dugu indarra handiz euskal gizartean sortzen ari den egoera berria. Lortu behar dugu hiltzea iraganeko kontua izatea, eta tortura, eta mehatxua, eta beste hainbat bortizkeria. Lortu behar dugu bake prozesu sendo bat bideratzea. Lortu behar dugu azken finean berradizkidetze bideak irekitzea, eta honek dituen ondorio guztiekin gainera. Eta hori guztia egin behar dugu krisi ekonomiko sakon bat kudeatzen dugun bitartean. Beste sektore batzuk bezala, euskarazko hedabide ez publikoen sektorea ere gogor astintzen ari da krisi hau. Eta sinetsi dazue, gure medio asko egoera oso gogorrak bizitzen ari dira. Eta baina nola demontre ez dira biziko egoera oso gogorrak hemengo medioetan, esate baterako 2010-ko hondarraren
hondarrarekin batera, ezagutu genuenean, CNN Plus Espainian itxi egiten zela. Edo orain, ezagutu berri dugunean, Prisa taldeak, El País egunkaria argitaratzen duen Prisa taldeak, 2500 langile kaleratuko dituela mundu osoan, eta horietatik 2000 Espainian. Nola demontre orduan guk ez ditugu gorriak biziko? Eta horrexegatik, euskarazko edabide ez publikoek instituzioen sostengu handiagoa eskatuko dugu elkarrekin. Batu egin gara aldarrikapen hori egiteko. Eta datorren astean entzungo duzue gure ahotsa modu bateratuan. Eta gizarteko beste sektore batzuk moduan bezala, bagatoz aldarrikatzera gureak ere merezi duela konfiantza eta sostengu handiagoa. Hori funtsezkoa dela guretzat. Baina ez bakarri guretzat, baita euskal kulturarentzat ere, eta baita euskararentzat berarentzat ere. Gu gauza asko egiten ari gara. Prentxan, irratian, telebistan, internetek, gu esan nahi dut euskarazko edabideok. Bitarteko gutxirekin gauza ugari egiten ari gara. Eta bitarteko apur bat gehiagorekin askoz gauza gehiago egingo genuke. Badakit instituzioi beti iruditzen zaiela nahiko sostengu ematen zaigula. Eta gainera batzuek pentsatuko dute begira hauek, badatoz, beti eskean. Eta ez da orain zenbaki dantzan azteko unea. Baina gure erakundeetako aurrekontuak aztertuzkero, eta konparaketak eginezkero, edozein euskaltzale zintzok ikus dezake gauza importante batzuetan zenbat gastatzen den, eta beste gauza importante batzuetan zenbat. Klabea argi uki behar dugu ez dago instituzioetan, hori garrantzitsua da oso, baina klabea gure sektorean dago, gure medioetan. Baina une honetan, instituzioen sostengu handiagoa ere giltzarria da. Argiakook posi gaude, ekimen bateratu honetan edabide asko elkartu garelako, eta elkarlan horretan gure alea jartzen jarraituko dugu. Gauza honak lortzeko azken finean inoiz ez da beranduegi. Inoiz ez da beranduegi bakea lortzeko, ez da berradizkidetzeko ere, ez instituzio eta euskarazko edabideen arteko elkarlana areagotzeko, eta jakina, inoiz ez da beranduegi esate baterako pentsio justuen alde borrokatzeko. Eta noski, inoiz ez da beranduegi argiaren interneteko albistegi berria ikusteko. Gure ibilbidean, hau beste urrats bat da. Sartu argia.comera, ikusi beranduegi eta emaiguzue zuen iritzia. Eskerrik asko. Eta orain bai, iritsi da 2011ko argia sariak norentzat izango diren jakiteko momentua. Badakizue jakin argiako kideok ematen ditugun sariak ez direla diruz eginak. Antxon Mendizabal eskultoreak egindako ikurrak dira gure opariak. Arbelez, kristalez, alabastroz eta kobrez osatutako piezak ekitekerakoan jarritako artearengatik urrezko balioa dutenak. Horietan lehenengoa interneti dagokion argia saria izangoa. Az gaitezen beraz, argia.comeko John Turnerrek esango digu nork irabazi duen. Hitzak haizeak eramaten ditu. Behin baino gehiagotan entzun dugu esaldi hori. Hizketan esaten ditugun kontu gehienak desagertu egiten dira erremediori gabe. Normalean eta gurea bezalako hizkuntza batentzat galera handia da hori.
zenbat espresio, hitz eta esamolde ez ote ditu galdu euskarak dagoeneko, horiek erabiltzen zituzten pertsonen ahotik jaso ez izanagatik. Baina batzuk hasi ziren duela zenbait urte bide hori urratzen, eta beharrezkoa da egiten duten lana azpimarratzea, goraipatzea eta saritzea. 2011ko interneteko argia saria esparru horretan lana beltz egin duen webgune batentzat da. Euskal Herri osoko adineko jendea elkarrezketatu dute, eta material hori bideo eta audio formatuan sarean jarri. Guztira 5.000 bideotik gora, ia 2.000 audio artxibo. Altxor bat euskaldunontzat, urre gorrizkoa. Llegué a cárcel, si tú me plazas al ché, parma. ¿No ves? ¿No nos comprendemos? Ya, a ver, ¿qué? ¿Qué es nombre? Ah, ser nombre, claro. Sarpi, sorti, beberazzi, amar, amain, que batedo. Ike, ez beti sekula pausatzen jateko, eh? Hori da. Egoetik, nik egin lipinak esan, behaz zukte. Mobile honik eta nahi bat ezu eta arotzei honik eta nahi eman beste bat eta tak soluzionatu gehizu, ni ondo gauza. Altxor hori guztion esku jarri izanagatik, 2011ko interneteko argia saria ematea erabaki dugu, ahotsak.com webguneari. Etor daitezela saria jasotzera Aintzane Agirre Beña eta Asier Sarasua webguneko kideak. Zorionak. Pozik, oso pozik gauz, argia zari eskuetan. Olako egunak isen bat eskerrak emoteko egunak izaten dira, eta gure kasuan eskerra asko emon bihuz. Urtia dira ja, kilometro asko, iztuna asko, elkarrezketatu dakoak, herririk herri, herri askotan, eta jende asko eukidu laguntzen, asko eta asko. Eta da niri eskerrak emoteko ordua da, banan-banan ezingo naiz hasi, baina bai, azteko geixen bat lantalde guztiari, badiar dugu Euskara Elkarteko lantaldiari eta hotza.com proiektuko lantalde guztiari, eta geixen bat Aintzaneri. Gero herririk herri lagun, laguntzaile, ukidu zen, dozenaka eta eundaka laguni. Kontaktuak etxen, iztunak topatzen, iztunen zerrendak etxen, lan roberra hartu eta baserririk baserri, ez dakizein egana punta sakonera inoke lagundu deskuen guztiari. Euren zintxak emon dezkuezen eri, daneri eskerrek asko. Zelan ez, lagundu dezkuen erakundieri bai Euskara Elkartia, gurekin lanian dabizen Euskara Elkartia, Kultur Elkartiak, erakundiak, Jaurlaritza, udalak, 50 udal, hemen ordezkari batzuk ikusi ditut, proiektuan parte hartzen da benak, eta geixi manaiko neuke bai, eskertu azken urtietan, bai Aldunditxik, Gipuzkoako Foru Aldunditxik, eta Gipuzkoako Kutxatik proiektuari emon ditzen, beza ez. Eta geixen bat, eskertukun nahiko neuke, gaur goizian begiratu dut zenbat iztundaren, zenbat elkarrezketen duzen, da 3.000 eta 4.000 iztuna gertze jakuz, ez? Egin duzen elkarrezketak, eta 3.000 eta 4.000 esker, eureri, azken baten, proiektu euren adalako, ez? Eurak zabaldu eskuez etxeko atiak, eta eurak kontau eskuez, euren sentimentuak, euren bizipenak, euren bizitza osua kontau eskue, musutruk. Eta askotan eurak eskertzen guri, ez, eindako lana, eta esaten, ez, proiektua zuena, eta horraitxik eskerrik asko da neri. Eta amaitzeko, tamendik aurrera, ba, bardin jarraitxuko dula, ez, sarian lanian, sarian sarerako, eta sarian bebai sareko filosofiziakin, ez, elkarlana eta bultzatzen, euskaldun guztien artian, azken baten, euskaldun hona osko ondaria, euskaldun guztien adalako, ez. Eta, ez, eskerrik asko, posi garela. Pantailatik paperara pasako gera orain, hurrengo saria prentsako argia saria baita.
Urko Apaolaza Argiako kideak esango du nork egin duen aurten alor honetan saritua izateko merituak. Elkar topatzeko leku bat edukitzea gazte askoren problema izaten da. Lokalak garestiegi daudela, gaztetxeetatik bota dituztela, tabernetan jende gehiegi dagoela eta ezin dela hitz egin, behar bezalako topaguneak ez dira gehiegi. Biltzeko lekuak ez dira fisikoak bakarrik ordea, eta euskal gazteek badaukate hilabetero beren burua islatuta ikusteko aldizkari bat. Musika, sexua, internet, teknologia berriak, zinema, literatura, albiste bitxiak, denetarik eskaintzen die 2011ko prentsako argia saria jasoko duen produktuak. Eta hori guztia eskaini die irakurlei azken 10 urteetan etengabe garai berrietara egokituz. Euskal gazteek beren burua imaginatzeko eduki duten tresna garrantzitsua izateagatik, prentsako 2011ko argia saria eman diogu Gaztezulo aldizkariari. Etor dadila Igone, Gaztezuloko ordezkaria saria jasotzera. Zorionak! Mila esker Gaztezuloko lantalde osoaren izenean, orea da guretzako sari hau jasotzea, eta oso importantea baita ere, ba, nolabait orain arteko lana errekonozitzera datorrelako, baina baita ere aurrerantzean hasitako bidetik jarraitzeko auspoa izango delako, ezta? Iaz, 2010ean 10 urte bete zituen gure aldizkariak, etzen urte erraza izan, ez gara engainatuko, zailtasunak izan genituen, zailtasun ekonomikoak, murrizketak tarteko, baina hala ere lortu genuen nolabait aurre ikusita genituen helburu gehienak burutzea. Pozik gaude horregatik eta sari honek dudarik gabe 10 urteko ziklo hau borobilduko du. Gaur ona sei lagun besterik ez gara etorri, baina Gaztezulo askoz jende gehiagok osatzen du, eta noski dendenak gogoan ditugu une honetan, hilero-hilero edukiekin eta barle laguntzen diguten kolaboratzaileak batetik, eta bestetik 10 urte hauetan gure etxetik modu batera edo bestera, baina beti proiektu honetan sinetsita pasaden jende langile guztia. Ez gara izenekin luzatuko, beraiek badakiten hor diren, eta badakite sari hau beraiena ere badela, eta orokorrean ba, euskararen normalizazioaren alde lan egiten duten persona guztiena. Esandako mila esker, eta bueno, espero dugu aurrerantzean ere Euskal Herriko gazte guztientzat plaza edo topagune baliagarria eta batez ere interesgarria izaten jarraitzea, eta bueno, gaztetasunak ematen digun grina eta ilusio hau ez galtzea. Eskerrik asko. Ondorengo saria publizitate atalari dagokio, Idoia Arregik Argiako lankideak irakurriko du 2011garren urtekoa nori eta zergaitik eman diogun. Euskaraz bizi garenok gutxegi garela, horixe daukagu sartuta buruan askok.
eta horrek konplexu asko ekartzen dizkigu. Txiki sentitzen gara, erdaren hiztun kopuruak ikustean. Horregatik, publizitate alorreko argia saria jasoko duen kanpaina ikusi genuenean, saritzeko modukoa zela pentsatzeaz gain, ingurukoen artean zabaltzeko gogoa ere piztu zitzaigun berehala. Horrelaxe lortu baitu arrakasta kanpainak, aho-zaho jende askoren parte hartzarekin eta teknologi berriak erabiliz. Esaldi simple baina indartsu bat, eta kontzientzia bat bagarela asko izan gaitezkela. Eta asko dira, 7000-tik gora kanpainarekin bat egin eta euskaraz egiten dutela esateko aurpegia eman duten herritarrak. Euskararen aldeko kanpaina batean herritarren inplikazioa lortzeagatik 2011ko publizitateko argia saria merezi du Donostiako udalaren Nik ere euskaraz kanpainak. Betor saria jasotzera Ainhoa Beola, Donostiako udaleko ordezkaria. Zorionak. Amentxe pixkat borrokan ibiligea, Edurne eta biok zetzun etorri nahinekin, inigorean atzen dao eta azken batean 14.000 batek arpegik jaso beharko genduke saria. Bueno, ezer baino lehen eskerrak eman argiari eta epaimaiari bai, gure lanaren aitortzaren gatik eta gure lanian erreparatzea gatik. Nola nahi ere saria jende askok jasotzen dugu, besteren artean ba, euskararen patronatuko langile guztik, zer esanik ez, eragin lantaldearen izan baitzan, idea eta bea itu baita augustia garatzen, eta leheno esan dakoa, 9.000 ez, 14.000 arpegi izan baitia honetan parte hartu dutenak. Oain dikan baten batzui gogora ekarri behartzaie, 14.000 ez, asko zere milaka gehiago gehala, milaka arpegi, milaka hauts, hautsek osatzen baitegu euskararen unibersoa, euskaraz bizi nahi degula, euskaraz hasi nahi degula, gure bizitza egunerokoa euskaraz garatu nahi degula, etengabe aldarrikatzen ari gianok. Oraindikan ere, baten batzui hori gogorekarri bertzaie, batez ere euskararen kontrako ba, erasoak entzun da gero, baleno Xabir Letonago agora ekarri duen bezala, ba, guztion lehendakari omendanak esandakoak esan ondoren. Euskararen egunaren bueltan okurritu zitzaigun honi eustea, proposamen honi eustea, eta gure idea nagusia bazan euskarak aurrea egin behar badu guztion parte hartzea, sarelana, indartzea eta mosaikoa ezinbestekoa dakagula. Neurri horretan eskerrak eman berriro ere eta honekin amaitzen dut 14.000 hoiei ez gainontzeko beste guztiei. Mila esker. Argia sarietan urrengoa telebista atalari dagokio. Argiako lankide den Onintza Hiruretak esango digu nor den saritua. Elkarrizketaren artean dena asmatua zegoela uste genuen. Ezin zela kazetaritza genero hori berrasmatu. Baina oker genbiltzan. Aurten telebistako argia saria jasoko duen saioak erakutsi digun moduan. Sortzaileak elkarrezketatu dituzte, alor ugaritakoak. Musikariak, artistak, diseinatzaileak, beraiek gustura sentitzen diren inguru batean. Eta elkarrizketatuari hitz egiten utzi diote protagonismo osoa emanez. Gainera arreta berezia jarri dute, nor elkarrezketatu aukeratzerakoan. Egunkariko kultur horrietan, titular handitan atera ezarren.
esateko asko daukaten sortzaileak aukeratuz, eta esandakoa oso modu ikusgarrian aurkeztuz. Bai, nik uste azkenen auzokide bat bihurtu dala, ez? Sí, igual me vendría mejor abrir una de souvenirs, pero yo quiero vender souvenirs de pops. Y es lo que hago. Piskanaka ekartzen gozon bezala, tensio handitzen dihua. Zer asmatu inberdez, ondo. Eta gaina ja azkenengo momentuan, iman mordiak kolpetxua. Horai, Sanian, hemen Doni Bane eta Miagitzeri hobil gira, eta herri egintako gazte asko bai heldu da aetzera bizitzera. Me gusta más que nada que te conozcan por los trabajos que vean tuyos, ¿no? Que la gente valore más por los trabajos que ven en la calle que por el rollo, por el mero hecho del rollo de publicitarte ahí, guau, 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 ¿sabes? Baina beste gauza dira estetika kontua, edo estetika edo. Landu eta ez dakit, badut diskonek zerbait badu bila o sentiarazten duena. Horregatik guztiagatik, aurtengo telebistako argia sariaren irabazlea da ETB iruko orain programa. Etorri saria jasotzera Nacho Escobar eta Iker Trebiño de Bolex ekoizpen etxeko ordezkariak. Zorionak! Bueno, gu oso txarra gara hizketan, ni behintzat bai, eta Ikerrere nirantzekoa da. Eta horregatik pixka bat, ba, bueno, nahi genuen irudia jarri oso ondo hitz egiten nuen jendeari, ezta? Batez ere ikusten genulako ba, zeuketala gauza kontatzeko, eta nolabait, bueno, esan duzun moduan, esen azaltzen asko egunkaritan, edabidetan, eta gure ideia zen batez ere hori, beraiei, irudi aldetik guk dakiguna egitea eta beraiek hitza jartzea, ezta? Eta bueno, ez dakit satisfaito oso txarra naiz hitz egiten, baina bueno, nahiko nuke eskertu proiektu hontan parte hartu duten guzti hori, bai bueno, Iker, gure taldea Itzi, Oskar, Luis, Angel, Koldo, jende pila bat eta batez ere bai horti dabilen Iñako Gurrutxagari eta Birukoa, gu kontatu genion ideia bat eta berak sinistu zuen ideia hortan eta gogor bultzatu zuen aurrera atera arte, osea que mila esker Iñako eta eskerrik asko sariagatik. Orain irratiari dagokion argia saria banatuko dugu. Entzun dezagun zein den saritua eta zergaitik Mikel Azurmendi argiako langilaren ahotik. Ez da berria irratiko argia saria jasoko duen programa. Badaramatza zenbait urte uinetan eta euskal irratietako erreferente garrantzitsua da honezkero. Baina behin hori lortuta, konformatu beharrean, erronka berriei heldu diesaioak. Aurtengo denboraldian apustu arriskutsua egin du. Izan ere, programa gidatzen duen kazetariak gure garaiko 100 diskorik onenak aukeratu ditu eta bakoitzari saio bana eskaini dio. Bai aukeraketa, bai saio bakoitza, mimo handiarekin egin ditu. Euskal Herriko musika eta atzerrikoa uztartu ditu. Disko oso ezagunak, gomendatuz, batzuetan. Eta ezagunagoak izan beharko luketen diskoak bestetan. Lan hori egitea garrantzitsua da. Garrantzitsua irratian azken momentuko kantarrakastatxua bakarrik entzun ez daitezen. Eta kultura musikal zabalago izan dezagun. Gabon, ongi etorri ekaitz, perfektura, hei Bobby Marley, zaiguzu zerbait politia ez da.
Gaurko kantu hau izan dadila gure lekukotasuna. Burruka gaitezen, irabazteko Euskadiren askatasuna. Horrela hasten da, horrela bukatzen da gure lekukotasuna. Horrela hasten da Errobi taldearen bizi-bizian zuzeneko diskoa. Rising from my food and all. Horregatik ekartzen dugu bera gaurkoari bukaera emateko, bi arrazoirengatik, ez? Bere programa agertu zelako eta hemen de Mercy Seat egiten ari zaigulako kaxa handia, Nick Cave-en kantua berazten aldatuta dago. Agur, mi esker. And I for an eye and a tooth for a tooth, and anyway I told the truth, and I'm not afraid to die. Horregatik, guztiarengatik, Irratiko Argia saria aurten Gazteako Ekaitz Perfektua programarentza da. Etor dadila Fermin Etxegoien saioko gidaria saria jasotzera. Zoriona, Fermin. Beste estimatzen dugun Argia aldizkaria, komunikabideak, sari hau, ematea, dudarik ez. Eta eskertu batez ere Gazteako zuzendariak, lehendabizikoa Edurne Ormazabal, ondotik egungo Jon Lamarca, ez? Formula honetan ere, sinisteagatik, Irrati Komerzialean, eta, bueno, besteik ez. Eskerrona ematea zuzendari batez ere sinistu zutelako gaur egun Irrati Komertzial hortan posible dela bestelako formula hauek martxan jartzea, bizka bat Ekaitz Perfektua hori delako, ez, musika guztiak batera ordu betean. Eta bueno, bakarrik irratiari eskertzea ere urte hauetan guztietan ez duela aldatu Gazte Irratiak, ez duela aldatu izena, eta hori importantea da niretzat. Bueno, hauek izan dira beraz 2011ko Argia sariak. Argia egiten dugun langile, kolaboratzaile eta arpidedunen izenean zorionak sarituei. Bai, pasa igual honuntza, etorri honuntza. Gero bain argazkiak eta aterako ditugu eta pixka bat honuntza etorri zaitezte. Bestela hor sukalde txokon zaudete. Bueno, mila esker Atxea Jauregiari, bertako burua den Mikel Garmendiari eta hemen lanean aritu diren zerbitzari guztiei. Eskerrik asko baita horrezkutuan geratu zaigun Aitor Furundari, musika aireak ekarri dizkigulako eta teknikari lanetan aritu zaigun Juan Mazalduari. Gainontzekuoi, base esango dizue ba, agur, ondo izan eta nahi dezuten arte. Ez aztu irtetzerakoan urtekaria labetik atera berria degula eta bueno, ateratzekoan hartu zazue ale bat, Eta gainontzekuei, baldin badaukazue tartetxo bat, kafea lasai hartu, postrea, tertuliko tartea izango deguta. Ondo izan, urren arte! Bueno, hemen gaude, ahotsak puntu.com webguneko Asier Sarasuarekin, Argia saria jaso berritan, bueno, pozik sariarekin. Bai, oso pozik, guretzate posa ondisa izan da bai. Aipatu duzu saria jarotzerakoan, bi etorri zarete saria jarotzera, baina jende askoren lana izan dela hau, ezta? Bai, proiektuan filosofizia zideratik hori zizan, ez? Pizkat, herritar guztien artian sortutako proiektu bat izatea, elkarte desberdina, nahiz eta gure euskara elkartea izan pizka bultzatzen da bena, baina nahi deuna da, hainbatei euskara elkarte sartu dira proiektuan, kultura elkarteak, ikastetxiak, udalak, eta filosofizia hori izan da, ez? Jendian parte hartzia eta danon artian ahosko ondaria jasotzen lan etxia. Eta sarean lan egitea ere, bai, internet hau funtsezkoa da noski proiektu honetan, eta horrek ere beste logika bat ekartzen du lanerako orduan. Bai, nik uste saria guretzat bizentzuetan dala, ez? Hau da, sarian etxen dugu lan, hau da, interneten etxen dugu lan, eta guretzat jasotzen dugun guztia interneten ipintzia da lentasun bat. Hau da, ondo dau jasotzia, baina herritarreri bebai emoti eta horretarako interneta tresnarik eraginkorrena, azkarrena, merkiena gaur egun. Eta orduan, sarerako zentzu horretan etxen dugu lan, baina sarian nahi dugu etxia bebai lan, lehen esan dakoa, ez? Elkar lanian eta jende gehiago lanian danon artian lan etxen dugu.
Baina, danen artean segitzen duen proiektuak aurrera, mila esker bueno, zure hitzen gatik, eta bueno, hain egongo bera. Eskerrik asko. Bueno, Gaztezulok egin gaudu hemen, prentsako argia saria jaso berri dute, bueno, zein presio jaso eta berehala. Jo, pozpozi gaude, ia san ez genuen espero, eta iaz 2010ean 10 urte bete genitun, beraz, sari hau da nola bai zikloa borobiltzeko aproposa. Saria ematen esan da, eta egia da, ez, 10 urte hauetan Gaztezulo izan da Euskal Gaztentzako ere topagune bat, eta beren burua reflejatzeko leku bat, ez da? Bai, eta horrela jarraitu nahi dugu. Gure helburua da Euskal Herriko gazte guztientzat referentziazko plaza bat edo topaguna izatea, interesgarria eta batez ere baliagarria harremanetan jartzeko eta aurrera eramaten nahi dian ekimen desberdinen berri zabaltzeko eta bar. Saria jasotzen esan duzu gainera, bueno, urte zaila izan dela aurreko urteko hori, bai, ekonomikoki zaila ere, behar bada hori buruz ez zer gehiago igual aipatu nahiko zenuke? Bai, hori esan dizu lehen ere 10 urte benete genituela 2010ean, eta hori urte hasi genuen, bai, izugarrizko ilusioarekin, hau ingo dugu, beste ingo dugu, baina gero iritsi zen zartakoa, diru laguntzen kontuarekin eta murrizketa izugarrizkoa izan zen, eta hor ikusi genuen gure burua pixka bat kolokan, ez? Euskarazko edabidek beti eramaten dugu diru laguntzen motxila hori gainean, ez da gure diru iturri bakarra, baina bai garrantzitsua. Orduan ba hori, horregatik zailtasunak, baina hori, lana kriston egin dugu eta azkenean lortu genuen helburu guzti horiek betetzea, eta hausia da paria. Bueno, ba, segi ezazuela lanean orain bezain arte, ondo, eta bueno, ba, zorionak. Eskerrik asko. Ba, bueno, Gaztezulok granitzak horiek, bueno, beste elkarrezkera dukin jarraituko dugu orain. Publizitate ataleko sarituarekin hitz egingo dugu orain, bueno, nik ere Euskaraz kampainaren barruan, bueno, Donostiako udalak egindako lana saritu dugu, argia sarietan. Bueno, herritarren implikazioa azpimarratu batez ere, nola lortu duzu hainbeste jendek bat egitea kanpaina honekin? Mezua oso sinplea zan, mezua zan nik ere euskaraz, horren atzian norbeak erabakitzeu, bizi nahi dut, garatu nahi dut, nire egunerokoa, maitatu nahi dut, lan egin nahi dut, administrazioarekin harremana izan nahi dut eta gainontzeko guztia. Nik ere euskaraz horren baitan beraz, ba, jende mordoak egin du bat, ba, internet bitartekoa izan da, norbeak bere arpegia bertan zintzilikatu behar zuen, edo taldeek ere zintzilikatu zezaketen, kompromiso hori hartuta. Eta hori guztia, sartua zegoen kanpaina orokorrago baten baitan, dala, euskarak milaka arpegi, milaka hots. Etzan bat ere zaila jendiak erantzutea, batez ere asko gehalako euskararen unibersoa osatzen degunok eta horretan jardu nahi degunok gainea. Bueno, aipatu duzu, formatu desberdinean, garrantzia emango nioke internet, bueno, zen modu trebean erabili duzuen, kasu honetan, ez dakite, antzeko beste kanpainaren batetik hartu zen duten, nondik sortu zen ideia hau? Hasieran, pentsatzenen aritu ginean, aber nola implikatu ditzakegu herritarrak nik euskaraz horrekin hori argi genekan, mezuak zein behartzen izan, eta milaka arpegi, milaka hor zorrena, bueno, iruditu zitzaigun modurik errazena zela norbeak konpromisoa eman bai, baina oso modu grafikoan. Eta modu grafikoan, ba, norbeak bere argazkia sartuta. Horrekin ja nahikoa eta soberan esaten zula gainea, konpromiso hartzeko garaian nik euskaraz nahi dut, bai. Eta internet gaur egungo ba, erreminta erabilienetakoa da, oso erreza da gainea jende argazkik atea eta zintzilikatzen eta itzen dalako. Oso, eta jendeak erantzun nindu. Bueno, ba, zoriona jasotako erantzun horrengatik eta bueno, ba, zorionak argia sariengatik. Mil esker argiari, milaka eta milaka herritarrei honetan parte hartu dutenei eta parte hartzen jarraituko deunok euskararen mosaikoa argazkien bitartez izan edo hautsaren hitzaren bitartekoa izan. Mil esker zuri. Bueno, publizitate alorreko saritu hori beraz, nik ere euskaraz kanpaina, oraintxe jarraituko dugu gainontzeko sarituekin hizketan. Bueno, irrati ataleko sarituarekin, Fermin Etxegoienekin gaude hemen, bueno, ekaitz perfektua, saio veteranoa esan dezakegu jada gaztean, baina eraberean, bueno, urtetik urtera berritzailea azkenekoa, ba, bueno, musika garaikidearen edo egun disko honenak, nondik atera zen ideia hori? Bueno, ideia hori egia zen Jon Lamarca zuzendariarena izan zen, lehenago nik egiten nuen beste monografiko mota bat, ba, nola berit, ba, estiloen gainean, edo, ez dakit, edo
hartu hiri bat, ez da, ba, bertako taldeak, ba, Belfasteko taldeak, edo, ez dakit, edo galizierazko musika, ez? Eta urtengo hori izan zen ideia, egun disko kutxuneak edo autatuak edo egitea. Bueno, ba, horri ekin nion, eta, ez dakit, hasieran nire dudak izan nituen, ze ba, bakizu batzutan norberaren diskoak diren horiek gerta daiteke ez izatea jende guztiaren diskoak, ez? Eta horan bizka bat irizpidea izan zen, bueno, ba, badaukagunez backgroundtxo bat, ez? Ba, esan ez, gogoratuta zeintzuk diskoek izan zuten impactoa, ez? Bere garaian, ez? Ze disko mugarri izan ziren. Eta horren arabera, gutxi horabera egituratu dute zerrenda, nahiko zerrenda irekia dena, eh? Bai, ze, bueno, badaude disko oso ezagunak, behar bada hain ezagunak ez diren, baina izan beharko luketenak ere, bai, ez da? Baina asmoa ez da izan ere hor izkutuan eta inork ezagutzen ez dituen diskoen bila egitea. Ze hori arriskutsua esan bai daiteke, ez da? Norberaren txat kultozkoa izan agian bai, baina gero sozializatuta ez diren diskoak gertatzea, ez? Zentzu hortan, asmoa izan da, ba, benetan mugarri izan ziren diskoen bila egitea, ez? Gero, saria jasotzen, aipatu duzu, bueno, baita ere, eskertzen duzula, ba, gaztea bezalako irrati formula batean, bueno, zurea bezalako programa batik ere, bere espazio eukitza, ez? Bueno, behar bada, bada programa rara abiz, xamarra gaztearen gainontzeko programazioaren barruan, ez zerri biltzen zaizu? Bada rara abiz, beti izan da, lehen are rara abizagoa zen, agian, ez? Atzaldeko iluna barrean, sortzietan emititzen zenean, orain gaueko espazioa daukat, eta bueno, libreagoa da, gaua berez, ez? Erudutzen zait, hamarretatik aurrera, ba, badagoela beste baretasun bat, beste gauaren babesean gaudela, ez da? Eta, bueno, aurrera begira, orain goz, bueno, egun disko horietak ez da izan bat galditzen dire, baina, bueno, aurrera begira ere, ekaitzak segituko du astintzen, ezta? Ba, segituko du, gaina musikak ez dauka mugarik, ez? Beraz, ez gara programa egiten ari bakarrik gaurkotasunari erreparatuta, baita ere, nola ez, ez? Baina, zentzu hortan, ekaitz perfektuan ez dago mugarik. Inoiz entzun baduzu, bakizu entzun daitekela errobi eta gero fado bat, eta gero, ez dakit, ez? King Crimson. Hori da gogoa, hori da asmoa eta beti izango da horrela. Bueno, ba, zorionak sariaren gatik, zorionak programaren gatik noski, eta bueno, ba, gero ongo da, baina. Bueno, ba, mila esker zuei. Aurrera segi, ondo ez gara. Horiek Fermin Etxegoien hitzak, gaitz perfektuaren gatik, argia saria irabazi du aurten. Telebista alorrako argia saria irabazi duten kidea ditu hemen, orain programaren gatik. Bueno, programa berezia da zuena telebistan orokorrean ikusten ditugun programekin alderatuta. Nondik sortu zen horrelako zerbait egiteko ideia? Bueno, orain, proiektu hori neraman urtiak buelta moten horrelako zozer egiteko. Eta egia esan, gu berez produktuena egiten ditugun lanak egin bat izaten dira, beste moduko lana, ba, pulsia dira eta bideoklipak eta telebistako produkturik onda espaldi dara magu inbarik. Eta krizialdi baten hori, ba, gildu zela bizkate aktibiade hori, ba, esan gero, ba, aziko gara probatzen onda espaldiak agun proiektu hau forma moten da horrela. Eta horrela hasi ginen, eta gira esan hori, ba, hasian izan bizkate esperimento, eta gero eta gehiago kunginan bideratzen, eta gero eta guztu esan. Bueno, ohiko programekin alderatuta, nik diferentzia nabarmen bat da, zuek utzi egiten diozuela elkarrizketatuari hitz egiten eta bere inguruan ateratzen duzuela, ez? Hori ere hasieratik argi zeneukaten ideia izan da. Bai. Gertatzen dena nahi genuen zerbait ezberdin egin eta iaia ba referentzi gehiago zeuden interneten telebistan bertan baino, osea, azkenean askotan gertatzen da ba telebistan ba bueno, ba badago ba ahots bat, elkarrizketak, ez dakit, zarata hundia sortzen da, eta azkenean nolabait ez dezu mezu hartzen, ez da? Eta bestalde hori alde batetik, oza, interneteko teknika horiek, ba, ba, pixka bat kontatzeko, eta gero ere bai, izlatzea, ba, telebistan azaltzen ez diren jendia. Oza, guk deitzen digu gure artean unibertso txikiak, irutzen zaigu oso ideia ona dela, ba, hori, ba, darbente konturatzen zaren jende pila, gauzak interesgarriak egiten, eta hori, ba, mainstream edo kultura hundi hortan ez direna sartzen, ez da? Eta are gehiago interesgarriagoak izan daitezkena guretzat, ez? Eta horran hori, ba, kombinaketa hori, ba, interneten kontzeptu hori telebistara eraman, eta
eta horrelako gaiak eta jendea eta hori ikutu eta horra ateratzen da, eta hor ba pixka bat formatuak aldatu, osea utzi azke beraiek kontatu dezatela nahi dutena, nahi dute moduan, eta guk saiatu horrei irudi interesgarri bat sortzen. Hori aipatu behar naizun, ze gauza jendea bihatzen dugu interneten, telebistan baino, esatot, zatia, takit, zuzen dagoak, ez? Hori aipatu behar naizun, irudiaren kalitatea edo estetika oso oso bitxia eta oso interesgarria dugu zuen programak, no, nola lortu duzu hori? Zor gertatzen da, hasi ginen, formatu egiten, arrazki kamarakin graduta dana. Da, hori oso modan jarri den historia bat du dara maia bi urte, baina hori oso modan dagoela. Eta egia zen, herramienta hori erabiltzea lagundu dugu pila bat, errezten du tramankola hundi barik jutia ba, jendien gana. Ez, esatu, soia zela kamara txiki batekin, da ez da telebistakin soia zen bezala, ba, hori, kamara foko eta modu txikiago baten urbiltzea sortzaileari, ez da duan... Horrek ere beste giro bat sortzen laguntzen. Errezten du alde batik horretan, eta gero irudi mota mebait behigartzen da beste moduko gala, ez? Ba, egiten duzu lan ba, objektiboak aldatzen, da arrezki asko bereziagoa da, ez? Eta aurrerantzean, imaginatzen dut, saioarekin segitzeko asmotan zaretela? Bueno, ba, usten gaituzten bitartean horrea gor jarraituko dugu, oseak, gure ideia bai. Osea, momentuz beste hogei bat ingo ditugu, eta bueno, guziko gero gar jarretzen den. Bueno, ba, ea horrek aurrera jarraitzen duen, orain arte bezain ongi, mila esker gurekin egoteatik eta zorionak saria dengatik. Bueno, horiek izan dira orainekoen hitzak, elkarrezkatu ditugu saritu guztiak, eta beraz, ba, bueno, urrengo urtera arte bukatu dira urtengo argia sariak.